Ikastaroak lagunduko digu jartzera Txillida bere testuinguruan. Egia da oso artista ezaguna dela, bai hemen, bai nazioarteko mailan, eta interesa handia pizten du beti. Eta guretzako ikastaroak ematen digu aukera bat garaikideagoa izateko. Ze ikusten dugu artista bizirik, oraindikan bizirik dagoela, ez? Eta oraindikan gaurtik ikusita edo gaurko ikuspegitik ikusita oraindikan badaude gauza asko esateko eta puntu asko ikertzeko Txillidaren inguruan. Eta ikastaroak ematen digu aukera hori sakontzeko bere lanean, ez? Naiz eta ezaguna izan, badaude oraindikan irakurketak egiteko eta hainbat disiplina ezberdinetatik begirada berriak botatzeko. Berez kurtsoaren tituloa edo izenburua oihartzunak, intersekziones, oihartzunak eta intersekzioak, ez? Orduan hitz egin nahi dugu horri buruz, ez? Ikustea ze nolako oihartzunak, ze vibrazioak, ze oraindikan ze markak eta hatzak utzi dituen artistak, ez? Ez bakarrik artean, baizik eta beste disiplinetan ere, eta ze elkarrizketak ere izaten dira bere obra eta beste disiplinen artean. Esate baterako filosofia, ez? Baina ere bai musikatik, bihar Kosme Barañano izango dugu musikaren inguruan eta Txillidaren obran ze musikalitatea dagoen, baina aldi berean ze oihartzunak dauden beste disiplinetan, ez? Musikan orain konpositore asko, garaikideak idazten ari dira Txillidaren inguruan, eta oinarritzen dira kontzeptuetan beraien obrak konposatzeko, eta hori da adibidez Sánchez Verduk erakutsiko diguna, baina aldi berean ere arkitekturan Renato Bokik egin du ikerketa txiki bat, nun erakutsiko duen ze influentzia daukan, ze eragina daukan oraindikan Txillidaren lanak arkitekto gazteenetan. Ze azkenean arkitekto askok hartzen dute Txillida eredu bezala beraien lana eraikitzeko, ez? Eta batez ere espazioaren kontzepzioa. Bai, guretzako oso aberasgarria da ezagutzea Txillidaren lana beste disiplinen ikuspuntutik, ez? Azkenean Txillidaren obra oso zabala da, iritsi gaitezke bere obrara hainbat lurraldetik, lurralde ezberdinetik, eremu ezberdinetik, filosofiatik, baina biologiatik ere, edo zientziatik esate baterako, edo arkitekturatik, noizki, ze berak bere burua ikusten zuen hutsunearen arkitektoa bezala, ez? Noski, bere obra oso humanista da, ez? Eta gizakiarentzat egin du lana, eta gaur egun orain nik uste dute oso garaikidea dela. Joaten garenean haizearen orrazira da zerbait bizirik dagoena, ez? Eta guk ematen diogu bizitza hori, ez? Ikuslea. Ikusleri gabe ez dago obrarik, eta argi dago gaur egun Txillida bizirik jarraitzen duela eta jarraitzen du interesa pizten.